final aurreko azken saio honetara. Urriaren bian azkeneko saio izan da gero definitu daukagu bide luze honen ondoren nork pasauten bekerako langa. Ta gurekin hain zain daukagun Ametsastaioz, ongi etorria. Bai, minesker. Bueno, pozarren hartu genuen gure gonbitea onartu izana. Hain zuzen, ba, bai guk eta bai entzuleek pentsatzeet gogo aukiko dutela Amets zertan edan eta non dagoen jakiteko. Lehenik eta bai nola zaude, nola abakizu? Ba, egi esan egoiko plazako jardunean ba, segitzen dut normal eta neure burua hor entzuten dut pixka bat eta egin batean probatu ere probatzen duzu, baina nik ere baut gogoa nire burua nola dagoen jakiteko, zeren eta benetako momentua iritsi arte eta txapelketaren pixkat txapelketaren estualdi eta estutzeko modu horiek guziak presente eduki arte ez duzu gehiagia jakiten hor nola erantzungo duen zure buruak, eta nik esan ezakena da aski lasai bizi izan dut txapelketa orain arte, nahiko hurbiletik saiotara joan naiz ahal izan dudan guzietan eta mordoska bat entzun ditut bertatik. Uh-huh. Orduan barneratzen duzu pixka txapelketaren barneko mugimendu hori eta bersolariak bere baitan darabilen zurrun biloak ere kutsatzen zaitu pixkat eta zuk ere autoariketa batzuk egiten dituzu. Ibili naiz hortan eta behar bada hainbeste joan ez saiotara azkenean ja tensio hortara ohitu eta lasaitasun puntu bat segitu ditut azken final erdiak egia esan. Bai. Izan naiz azkeneko hiruetan eta ba nahiko lasai eta nik ere baukat jakin mina ea nire buruak eta nola erantzungo duen ba egora horren aurrean. Bai, askotan esaten dugu guan izango bagina bezala, dugu biziko bagenu bezala, baina oten da alako eztabaida bat zer, ote da nobeto ez, lasai-lasai bekeko txartela eukitzea, edo ez ote zuen batzotan faltan botako froga hori, edo temperatura hartze hori ez, zure kasuan lasaitasun horrekin ondo, edo... Ba, ez dakit ze emango duen, nik ere noski aurreko temperatura hartze bat gorputzak eskartzen du eta berbada lagundu egiten du horrek, baina temperatura hartze horretan ba arriskuan erortzen baldin bazara atzera, noski ba suertea antzai dagoen, orduan alde guziak ditu eta ni behiratzen diot pixkat egi esan alde razional eta pragmatikotik eta niretzat hiru aukera banitu eskura esango nizuke, hau da onena eta hau da txarrena nire ustez. Baina aukera bakarra daukat, eta orduan aukera bakarro hori da onena eta txarrena, eta gehien laguntzen du bizitzan eta bersotan ere askotan beste remediorik ezak, eta kasu honetan nik konsideratzen dut hause dela aukerari gonena. Bueno, ez da baizki ez, hor kokatu dutea. Arare, bueno, gure bertsolaritza munduan badaka garrantzi bat ez, txapeldunak izatea, eta akordon daukatu hain lau urte, mendiluzek agurrean ala esan zizula ez, txapela badoala ondo utxiko dion kaskora, nola bizit izan du kasko horrek, lau urte hauetan txapelaren zama, edo besterik gabe, igual lehenengo urtea daula, baina plazan denok igual, nola bizitzen da? Bai, ematen ditu txapel horrek bizipen batzuk, eta argi puntu batzuk, eta itzalgune batzuk ere ematen ditu. Nik gogoan daukat, hasiera batetan, eta bueno, gero txapelketa bukatzen da, ba bukatzen den momentuan eta azkeneko agurrarekin, baina gero hurrengo astean da beste leku batean zaude eta naiz eta jende horrek ba behar bada 10 urte daramatzan zu eta zure ondokoak ikusiz, ba iruditzen zaizu behar bada edo zeure buruan egiten duzu holako barne eraikuntza ez oso razional bat, behar bada pixkat beste zorroztasun batekin har zaitzakela eta agian ez da hola, baina pentsamentu horrek bai zeure baitan beste zorroztasun bat sortzen du eta ni gogoratzen naiz hasieratan batez ere pixkan neure burua estutzeko joera hartu nuela eta horrek bueno, saio ostetan indigestio batzuk eman zizkidala egia esan. Eta batzutan hobeki atera nintzen eta besteetan ezain ongi, baina nahiko indigestio latzak izaten nituen. Eta orduan, bueno, hasieran gure harremana pixkate gatazkatsua izan zen, eta ni uste dut denbora behar izan dudala, ba doitzeko, egokitzeko, eta berbada neukere lasaixiago hartzeko gauzak, eta uste du lasaixiago hartuta hobeto ibili naizela. Eta esango nuke txapelaren itzal puntu horri pake pixkat eman dio dela, eta lau urteren ondoren, ba, bueno, pena da, ze galtzeko arriskua dagoen arriskua edo, bueno, bukatzen den, zeharkaldi hau bukatzen den
momentura ba, elkarbizitza nahiko egonean iritsi garela uste dut, baina bueno, izan da gatazkatsua ere. Akaso, ez dakit, igual, gehiago eskatzen zaion txapeldunari gero ondoren plazetan, edo gutxiago barkatu, ez dakit. Baina, bueno, biak berdintxu dira. Bai, eta... lau urtetan defendatzen joan behar da, behin bai, nola irazen hori. Badirudi, ez dakit, hola den, baina arriskua da norberak hori provokatzeko bere baitan. Eta nik bai batzutan behar bada provokatu izan dut, neuk neure buruari gutxio barkatu behar niola kasu hortan, eta urte osoko ibilia ba, batzutan ibiltzen zera leku edar eta inspirazioa undian, eta beste batzutan ba, lehorte pixkat pasa behar, eta orduan desertu batzuk zeharkatzen dituzu, eta orduan hor gutxiago barkatuz ba, pixkat autoflagelatzeko eta ahultzeko arriskua ere badago, eta bai, bueno, badi izan ditu olako esperientzia batzuk, baina, bueno, esperientzia onak ere bai, eta nik uste dut norberak bere anguloa eta zorroztasuna pixat ongi doitu behar duela, bestela ezinezkoa dela zama batzuei aurre egiten, eta gero ezautzen dugu ongi elkar, gu hor jiran gertatu ginenek duela lau urte, hainbat urte eta txapelketetatik, eta nik uste dut bakoitzak ezagutzen duela bere burua, eta ondokoen ondokoen bersolari mailak ere bai, eta orduan nik uste dut norbere burua estuegi hartzeak, bueno, estu hartzeak oniten du, baina estuegi hartzeak ez. Esan duzu, bueltakoak ez, ondo ezautzen zatela, pentsatzen dut, bueltak ingurukoen artean, zanet, bersolotan haitzen zatenen artean, ez tala aldatzen percepzioen beste ez, o bai? Amets, bapatean urrengo gazten saio batuk eta, bai. Ostra, ja, amets, txapeldunak nahi naiz, ala... Ez, hagin, nik ez konsideratzen dut, etzen nire lehenengo txapelketa, eta orduan duela zortzi urteko emaitza ere antzegoen, eta, bueno, ez da inbeste aldatzen, baina behar bada simbolo txorrek denoi olako perversio puntu bat eragiten digu, eta norberari ere bai. Ba, gure artean, nik uste dut, aski ongi kokatzen dugula elkar, eta arrisku gehiena dago norbere baitan. Eta nik ikasi behar izan dut, nire baitan hori dominatzen, eta pixkat eskatzen eta esigitzen ari zitzaidan piztia hori baretzen, eta neuk beste bide batzuk ere jorratzeko lasaitasuna hartzen. Eta orduan guk elkar aste bururo ibiltzen gara gutxora batekin ezpada bestearekin, eta txapelketa azkenean etapa txiki-txiki bat izaten da urte osoan zer, nahiz eta izugarrizko visualizazioa duen. Orduan horrek bai perbertitzen du pixkat, bueno, bista, esan guke, edo ikus mira, baina guk, bueno, beste erara askoz gehiago zautzen dugu elkar. Bueno, kontu, lagunketakideekin, ez dakit, kompletatu da, bete da argazkia, ez? Baituzu ja zazpi kideak, beken, zeitzura, aldaketa ondurik ez dago, persona bat, ez da gutxi, aldaketa hori, Unai Agirrek emango dio nik uste tonu berri bat, baina, bueno, aldaketa ondurik gabeko final azken finean, ze nola bizit dugu, sorpresari gabe, bentsatzen dut? Bai, bueno, nik niretzat izan da pixkate sorpresa esan dezagun bat bera ere ez egotea. Finalista denak pasa dira finalera, eta hori ez da hain erresa. Nahiz eta ez den bat ere erresa, eta demostratua dago urtetan aurretik datozen finalisten gainetik pasatzen, hori uste dut finalerdietan kosta egiten dela. Final laurdenetatik datorrenak ere tentsioaren zama uste dut luzeago karreatzen duela, eta gero finalerdietan behar bada ba, besteak freskuraren abantaila hori badu, batez ere bi saiotan jokatu behar dela jakitun, eta bueno, orduan ez da erresa, baina alere finalistarik ez erortzea, ez da batere erresa, eta kasu honetan lortu dute denek pasatzea, eta bueno, sorpresarik eza bada, sorpresa puntua nire ustez, nahiz eta gutxi aldatu diren azken txapelketetan finalistak. Nik ikusi ditut, finalistei buruz hitz egiten hasita, ikusi ditut denak ere, ba izan dituzte egun hobeak edo okerragoak, baina uste dut finalean beren burua askiongi, edo finalerdietan askiongi defenditu dutela, ez dira txapelketako egoera guztiak erresak, ez gai modu guztiak erresak, ez bakarkako situazioak erresak, eta ikusten da hor plazatako pixkat ezagutzen dugun libertate hortatik asko mugatzen dugula geure burua, eta zaila dela muga hoien barruan suelto aritzen. Baina ba, ikusi dira ba, Maialenek jotako gailurra hor dago, Aitorrek egindako saioa, sustraiek uste dut
bi saioak nik bastidakoa nuen entzun, baina Amurrioko bai eta saioa osoa intzuen. Sarri egirenak biak entzun ditut, eta uste dut izugarri sasoian pasadela finalera. Beinat Gaztelumendiren Amurrioko saioa handik entzun nuen, eta Nero Sezkartzelakoa oso nahi intzuen. Eta Unai Agirre ezagutzen dut aurretik, eta uste dut bere linean osongi mantendu dela, eta bere freskuraren eta energia horren bidea eman diola txapelketari. Orduan, bueno, egin dituzten on guztiak esan ditut, eta bakoitzari batzutan terren honek ezagoak ere ikusi dizkiot, baina hori neuk ere izango dut, tokatzen denean, eta nik ezagutzen ditudan bidetik ikusi ditut aski ongi kantokideak. Esan dezakeu ondo prestatuta etorri diala, sartu diotela prestaketari bintzat badakit gainea oso presente daude berso eskolak eta zen balantzen edan, txapelduna nola prestatzen da? Ni egi esan nahiko bakartia naiz nire prestakuntzan eta naiz ta berso eskolan edo pixkat txapelketako simulazio bat egiten dugun lagunen artean elkartu eta kantatzeko ariketa horietan asko aritzearen zalean ni ez naiz. Izan naiz ta beti egiten den pixka bat kontrastatzeko zure prestakuntza bakarti hori ez. Ni egi esan kasu honetan nahiko bakarrik ibili naiz. Prestatzen nahiko etxeko lanetara zentratua, neure gogoetak, neure irakurketak, idazketak eta bersoaren formaldetik hor esperimentazioak eta puskatu pixka norbere burua eta berriz osatzen saiatu. Nik neure lantxo horiek egin ditut eta egi esan elkartu ez naiz gehiegi egin ingurukoekin, gainera aurrez hasi behar zuten eurek eta ni nengoen bakarri pixkat neure leku hortan, orduan bueno, badakit roskaz pasatuta ez naizela iritsiko, ez dakit roskara ea iritsiko ote naizen behar bezala, baina nik txapelketa alden hurbilenetik segituz saiatu naiz gai horiek denak altzela buruan edukitzen eta buruan buelta batzuk emanda. Txapelketara mueltatuz, enbaten alkarrizketetan hitz egin dugu hontaz, nola ikusi ezu txapelketa? Esaten zu gertutik jarraitu ezula, ez dakit, bai Miren Artetxekin da eta bai Eginekin edo baita Sustraikin komentatze genuen forma eta diskursoan arteko bueno, talka, debate hori Aginek jazuzenen esatezun arrisku bat ikuste ziola eta dala entzule aspertzekoa, ez, mintzatzen du, bere bersokerakin loturago dagoen zera bat, ze, takiz ez, tabaia, ze usain hartu diozu, ze temperatura txapelketa honi? Nik forma eta diskursoaren eztabaidara sartuz nik uste dut azken urteetan bai bueno, bersogintza markatu duten pixka referentzi batzuetatik abiatuta izan dela ondorengoengan joera bat forma aldetik eta teknika aldetik edo esan zau bersogintza oso teknifikatu bat eta ikusten da maila eskolartekotatik iristen direnean eta kasik hain teknifikatua ze batzutan bersoaren inguruko aldamio asko eta hola esageratuki esanez batzutan hainbeste aldamio, ze aldamioen atzekoa nekezazela ikusten, eta orduan bersoa bera edo mezua bera batzutan itotzeraino geukere eramaten dugu formaz, modu esageratuetan esan da. Nik uste dut pixkat kontrako joera bat bai sentitzen dela. Aldamioa pixkat kendu eta gehiago erakutsi ba barruan zer eduki lezaken bakoitzak edo gaiekiko ikuspegian, eta nik uste dut hori linea nahiko interesgarria. Gero bakoitzak ditu bere gustuak eta bere motivazioak eta horri segitzen die. Hori dena esanta ere, nik uste dut ezinezkoa dela aspektu estetikoak eta etikoak bereiztea. Orduan, zu forma ere autoideologiko bat izaten da, eta orduan zaila da hor gauzak konkretu egi esaten, baina nik uste dut eta baita kantatzeko manera bera ere eta kantatzeko autuak eta hor ere badago autuetiko eta autupolitikotik zerbait eta orduan ez dira hain hola bereizgarriak baina bai, bueno, hitz egiteko moduan ikusten da eta nik uste dut alde interesgarri bat dela hori teknifikazio mailak behar bada gauz batzuk itotzera eraman lezake, eta baita askotan geure burua berso horren atzean izkutatuta babestera ere. Eta nik uste dut, bueno, manera biluziago batzuetan azaltzeko joerak egon direla, ba, bueno, ba, Miren aipatuko nuke
Miren Amurizak kasu hontan ba, bakarkako batekin edo besterekin oroituz, hain zuzen ere biluztasun hori erakutsi du, eta biluztasuna etzen bakarrik hor literalki esaten dena, gehiago erakusten zuen, da joera horiek badaude eta bakoitza ikasten saiatzen da horietatik, eta bere aldera praktikatzen baldin eta motibatzen badu. Ni uste dut, berso gintzari arnaz pixkat ematen diola horrek. Bai, agineke goza interesante bat komentatzen zuen, ez? Zer sakrifikatu, ez? Forma mezuagatik edo mezua formagatik. Da, bueno, nik uste dut hor badaula, nahiz eta bana ezinak izan askotan, badaula. Bai, noski baietz, eta bersoa batera edo beste erontz tira beti da aski sorgai prekarioa. Eta prekarietate hortan biak beti dira sakrifikatuak. Bai. Zeren eta ez da librean aritzeko, eta nik hemen nahi beste hitz egin, eta nire mezua zabaltzeko askatasun osoa ematen didan eremu bat. Dena dago sakrifikatua, eta zuk sakrifikatutako parte hortan lehen esten duzun horri eman behar diozu zera. Nik uste dut, batzutan merezi du mezuari ertz bat sakrifikatzeak behar bada errimategi aldetik sekulako mailukada emateko, zeren gelditzen den mezu horri ere horrek indarra emango diolako. Eta beste batzutan merezi du ez itxutzeak errimekin, zeren eta ezarrez esanez bukaliteke bersoa. Bai, bai. Orduan, ez dut uste aldi oro sakrifizio estrategia berdinak ere, ni uste bersolaria aldi oro horritxuri baten aurrean jartzen dela, eta horritxuri horren aurrean momentuko erantzuna bilatzen diola, ba, bere gogo eta intentzioen formula horri. Bale, txapelketari azkeneko repaso amateko, bai sustraikin konversazio bera ukitzen nuen, ez? Paradojikoa da, zuek 30 urtean bueltan zabiltzatenak, maialanek 40 bueltan, veteranoak zeate jada, eta belaunaldi berri ez hitz egiten da, eta nola definitu ezakegu hau, ze ez da adin kontua, batzutan igual txapelketako esperientzian neurtzen da veteran hori, belaunaldi berri hori, eta belaunaldi berriak esaten ari gean horretan ze esaten ari gea, ez? Ze definitzen dugu, baldago, edo kontinuum bat da, ez? Izan liteke bersogintzaren joera desberdinak dakartzan belaunaldi baten kontua, nik ez dut uste hola modu hermetiko batean hola denik ere, zeren eta belaunaldi esan dezagun zaharragoan ere joera hoiek landu dituztenak eta agian bide zabaltzaile izan direnak aurkilitezke, ba esan belaunaldi gazteagoetan adibidez pixkat gaur egun puri-purian dagoen gaia aipatzeko da diskurso feminista bat edo bestelako ikuspegi bat aplikatuz gaietara, ba horrek badu ni uste bestelako visualizazio bat, bestelako beste espazio bat, eta beste ikusten da kezka hori presente dagoela eta gaietara eramana dagoela, baina ni uste dut belaunaldi zarretik badatorrela bide zabaltzaile lan hori batzuen gandik. Modu ulergarriena, behar da, orain arte finalera pasaden belaunaldia eta orain arte finalera pasaden belaunaldia. Zeta bestela, ez diot zentzu haundirik ikusten definizio horri zen, eta esan honuke plazan erreleboa eman da dagoela. Plazan belaunaldi berri hori dela plazako belaunaldia lengo batzuekin batera edo lengoekin batera, eta kronologikoki ere ez diot ikusten zentzu haundirik zen, eta belaunaldi berria deitzen diogunak 25 urtetik gora dauzka ia denak, ba Nerea Ibarzabal da gazteena, baina Nerea Ibarzabal ba 23 edo 22 edo 23 urterekin lehen Maialen eta Unai eta Sustrai eta geroago gu eta finalera pasatzean edo iristean ba 18-19 urteko bersolaria ginen, eta hor lortu genuen puskatzea, eta orduan belaunaldi gazte zaharrago zera, ni uste dut, behar bada finalera pasa, ez pasa, kinka horrek bere izlizakela, baina plazan relevoa eman da dago, eta ni uste dut, lehengoan hasteko Iruñako finalerdian begira jartzen bagara, lehen hiruak gelditu zira, bai Aitor Sarri, bai Aitor Mendiluze, bai Unai Agirre, eta Miren Alaia Martin eta Oihana Iguaran, ni iaz plazan, ni guzti dut, oie iru neskak, iru mutilak bezain bat ibili direla plazan, espaldima da iruen artean gehituta gehiago. Orduan, txapelketa kenduta belaunaldi berri horrek badu bere lekua. Bai, bai.
Bueno, ikusi beharko da ze pasatzen den, ez? Txapelketa eta plazan arte, baina hor dago igual mugari. Bueno, azkeneko galdera egin behar ezut. Ja, bekera berriz bueltatuta. Zer utzi nahi du ametxek, zer kontatu nahi dugu, dena ez kontatu dena ez horretu, baina ze gorputzaldekin zoaz edo gogotxu goaz? Ba, ni gogotxu noa eta ni banoa. Neure gogoetekin eta neure lanketak eginda eta hori ea pixka bat azaltzeko irrikarekin. Gero, txapelketa oso terreno mugatua da eta hango gaietara errenditu behar da eta bakarkakoak eman lezak espazio pixka bat gehiago, nahiz eta ofizio bakoitzeko personaiaren maskara horren atzean beti dagoen zure ahotsaren parte bat eta uste dut hori zaindu behar dela. Edo, bueno, ni hori zaindu beharra eta hori bilatu beharra sentitzen dut, eta hor zure gogoetak isurtzen dituzu baita umorea egiten duzunean ere modurik behar bain signifikanteenan. Baina ez da erresa han egun batean, kasu honetan, egun batean azaltzen zure pentsamentua radiografia general bat, eta batzutan esan nahi ez dituzunak ere ateratzen dira, eta orduan hortik radiografiare egin diezazukete, eta bueno, ez da beti nahi den hori egiten nik. Kasu honetan, ze esango izut, ba, uste dut jendeak aski ezagutzen nahuela berso zalei hurbilekoak behintzat lehendik eta ez du beste persona bat aurkituko izatekotan nahi nuke sakonago iritsi hortan, ezagutzen nahuen puntu hortan, ba, lehengo bersokerari eutsi, orain, garaira egokituta, eta uste dut garaian testu inguru politiko, sozial, kultural, eta orotariko honetan bizi garela, eta berso bakoitzak bizi den garaiaren lekukotasuna ematea zor duela. Eta ni bizi dugun momentu honekiko, ba, nere kezkak, eta bai Euskal Herri hemen, Euskal Herri hurbiletik, Euskal Herritik haratago gertatzen diren gauzekin aski kezkaturik, aski buru hausteko motiboak ematen dituen mundu eta realitate bat uste dut badugula. Eta horri erantzun nahiko nioke bersotan, eta aldela, ba, neri ze pentsatua eman didaten gaietatik, ba, ze pentsatu pixka bat eragin. Eragiten badu bersoren batek ze pentsatu tanta bat norbaitengan, uste dut eguna justifikatua gelditzen dela. Bueno, ala izan daia espero deu, gu guztora entzuko deu, eta irrikitan gaudu ja egun eritxeai, eskerrik asko, betz? Bai, min eskerrik asko. Ongi segi, eta zorte hon. Nerdin eskerrik asko. Eta zuekin, final ostean ikusiko dugu elkar, bitartean, gozatu, bek, eta gozatu ondorengoak.